ze marko gune behar dugu eraiki, ere ibilbideak behar duen auspo luzeko sostengoa eta ilusioa sortzeko eta mantentzeko. Uste dut, markoa orain Eusko Ikaskuntzak eskaintzen diguna hori urrats bat dela eta uste dut behar dugula baliatu. Eta hainbat jende elgarra zagutzen ez genuenak elgarra zagutzen ari gara, eta ibilbide ezberdineko jendeak, eta uste dut hori deneri idekia den desmartxa bat dela, eta behar dugula poliki-poliki aintzinera joan, helburu argi izan ez, Euskal Hezkuntza Sistema bati buruz urratsak emaitea, eta denen honetan izango da, beraz uste dut parioa botata dagoela, eta desafia botata dagoela, eta atxiki behar dugula, eta aintzin egin pario horrekin. Bai, igual ez gaitasun bat izan baldin bada herri honetan edo ez marko hori sortzeko edo bueno, saiakerak egon baldin badira ere eta hori aitortu beharra dago biztan da. Baina gaur egun ikusten da distantzia handia badela batzuen eta bertzen artean eta ez foro hoi, marko hoi, bagian ez Eusko Ikaskuntza izan behar zuen ez? Zakit, nork izan dezaken herri honetan gaitasuna ba horretarako ez? Hain begira da nitz mai berdinean bueltan jartzeko eta pixkanaka subjetu hori eraikitzen joateko seguraski ez Eusko Ikaskuntzaren guardasol horrenpean egin daitekeen ariketa bada edo ez saiakera bada behintzat. Ongi aterako da. Ongi aterako da bai hori.